Asier, zuretzako lagoinak, festa, gainezka, neska, kezka. Azken aldian daude kalea gainezka, gu hortikan gabiltza bilatuaz neska. Ez dugula lortzen ta badaukagu kezka, hori lortu gabere ingo deu festa. Horretarako bi saio desberdin dauzkagu inoizko parte hartzaile gehien daukagu aurtengoan eta 12 bertsolariko bi saio egingo ditugu. Olako asko urtetan barren, jada bihurtu naiz hemen gozarren. Naiz sentimendua den mingotsa, orain nik nahi nuke ongi goza. Ta lotxa gorri, daudenak lotxa urruni gorri, honek plazerra baitu jatorri. Ni urduri nengoen autozablatzean, orain pausatua naiz nikoaren aurrean. Duela bilabete guginen etxean, eta orain horira senperen lajaldean. Eta orain horira senperen lajaldean. Irantzu, Lore, Aize eta Oian, aspaldian prestatua duzuen ebasketaren eguna iritsi da. Prestizte? Naiz eta antxudena dugun prestatua, zein da ebatxi behar ginuen bankua. Laralai, lai, lai, laralai, lai, lai, laralai, laralai, laralai. Zein da ebatxi behar ginuen bankua. Izik itrezatua, polizia etorriko, orentxe hasi gaitezen fite bukatzeko. Hainbeste urte ondoren, heldu da eguna, la casa de papelen da behar dugu. Ni hortxe egonen naiz kamioian itxoiten, amak erakutsi dit ez dela lapurtzen. Sobera ebaluak eta hartzen dizkiguten. Ebaluak eta horiekin aspertzen gaituzte. Hilean behin oheratzen naiz sabeleko minarekin. Neskak baikira handitzen gira, hilabetekoak berdin, txiki-txikitik ulertu nuen, ta amaren gandik jakin, bieskuak ditut tripa gainean, lasaitzen hainbat alegin, hilean behin oheratzen naiz, sabeleko minarekin. Aimarkarikari gaurko
dio